Abixatzagur korrikaren arrakastaren ondotik joan den asteburuan La Pazen gaskoieraren aldeko lasterkaldiaren 4. edizioa Angelun bururatu zen. Joan den apirilaren 30etik gau eta egun Oksitanieraren aldeko lekukoa eskuz esku pasa da 2000 kilometro baino gehiagoko ibilbidean Pirinuetatik itsasbazterreraino. Aquela sensibilizació ta nosaltres que eu quero é important, que é sentants que os gascuns de Bayona volevan a muchar la luolenga la habive e que o resultat de sentants de treball també, que ta totes les associacions a Gascunha que treballen sus anglais des empuches 50 ans, per exemple. Ehun urte Baionako Gaskoi Akademia sortu zela, Angelun 50 urte Azigazkuña elkartearentzat laguntzaile hainitz, Angeluko herriko etxeak 50.000 euroko laguntza eman dio La Pazen ekimenari. Angelura eta heldu zelarik hizkuntzan iztasunaren alde lan egiten segitu behar delan gogoratu zuten, gaskoiera, hiztun eta ikusgarritasun gutiko mintzaira da bainan ekimen honek arrotasuna berreskuratzeko balio du. La langue nouste, qui est la langue d'Assi, donc qui est logique de la habib, de la transmettre, donc taillou qui est une langue vivante, actuelle, moderne. E para nosaltres saber de partilhar la langue, la muda da langue, todo aquest mundo, os mainas do col·legi e tal. La Pazen korrikaren aizpatikia denez, aurten ere AEKaren arduradunek sostengua erakutsi diote. Elkartasunez etorri gira, La Pazen laguntzera, korrika egitera. Badugu kilometro bat hemen eta gero hizkuntza gutituen kilometro Angelun. Elkartasuna jadanik badugu bai bretoindarrekin, bai ligantzikoekin, oksidandarrekin. Bi urtero elkartzen gira bilkurak egiten ditugu. Ne ustez beti ibili dira hizkuntza horiek, nik badakit familia nire amatxi jotakoa zen eta hiru hizkuntzak egiten zuen, kaskoina, euskara eta frantsesa berdin-berdin. Uste dut hola dela, naturala. Gero horiek lan gehiago dute, pixka bat, horregatik hori izan behar dugu ere desagertzeak baita nire ustez lagundu behar dira. Egia da, Ipar Euskal Herrian, gaskoiera eta euskara, egunerokotasunean ere gurutzatzen direla eta guretzat garrantzitsua da inguruan ditugun hizkuntza gutxiagotuekin sarea osatzea. Duela pare bat korrika hasi ginen lanketa hori sendotzen. La Pazen Baionako karriketan barna ibili da beraz lehen aldiko, hemen ere belaunaldi bat baino gehiago elgarrekin. De la korrika a La Pazen, il y a une logique. Korrikan parte hartu eta, orain gaskoiera gehiago sustatzea hitzeman du, gogoratuz ere Baionako hizkuntz ofiziala izan zela 4 mendez, eta erdiarotik hiriaren nortasunaren parte handia dela. Berreronkak dituzte, bi hizkuntza horiek, eien leku atseman behar dute, garatu, sail guzietan, eta egiko etxea, eta elkargoa ere hor gira horien sustengatzeko. Birria naiz, orduan lehen fase batetan analisis eta pausatu behar gira, zerbitzuekin eta denekin, hemengo partaide guzierekin pixka bat bilan bat egiteko, eta sustengatzearena egiten alko da euskara bezala biztan dena, sinaletika lanetan, baina elkarteekin biztan dena, eien beharrak entzun, eta pixkanaka zabaldu idatzitako elementuetan eta entzundako elementuetan, dira pixkat mamia gerota gehiago. Ipar Euskal Herrian 5.000 lagunek menperatzen dute gaskoiera, aurrek bidasun eta samatzeko eskoletan baizik ez dute ikasten, erdiaroko trubaduren hizkuntza kenka txarrean dago gurean, baina gerota egitaldi eta ekimen gehiago antolatzen dituzte berreskuratzeko. Gisa hontan La Pazen lehen aldiko pasada, Bardoze Bokale Baiona eta Angelu bezalako herrietan. Aupa La Pazen, abixatzagur.